Venezuelako hiriburuan Caracasen jaio, Bartzelonan hezi, baina Euskal Herrian du jatorria Garbiñe Muguruzak. Denboraldia bukatu berritan, gure artean opor egun batzuk pasatzea erabaki du. En el fondo soy mitad vasca y tengo muchísima familia aquí y es un sitio fantástico para venir a descansar y pasarlo bien. Urte berezia izan da 2014a Muguruzarentzat. WTAko lehen tituloa lortu du eta Serena Williams bere txikitako idoloa garaitzea lortu du Roland Garrosen. Baina kirolari profesionalaren patua da pasatakoa atzean utzi eta aurrera begira jarri behar izatea. Estoy muy contenta, pero ya pensando en el 2015 porque el deporte profesional es así de exigente, así que en unos días ya comenzaré otra vez la preparación para la temporada siguiente. 22. arrankinean, seguruenik 20 lehenen artean amaituko du urtea. 21 urterekin etorkizun oparoa du beraz. Bizitza gogorra da tenislariarena, hegazkinean bizi direla dio Garbiñek txantxetan, baina agian familiatik datorkion euskal nortasuna da aurrera egiten laguntzen diona. La mala leche probablemente sea lo que más tengo, ¿no? El carácter fuerte que yo siento, bueno, que mi padre sobre todo y mi familia del País Vasco me ha inculcado, ¿no? Garbiñe Muguruza, Karibeko haize epelak leundutako izaera gogorreko euskal tenislaria.